Ongi etorri hemen erreinura, hemen aukazu behar nauzunerako. Esan nahi ote zidan, bizitzak berak emango zidala zer edana. Ardo goxoa bezain bero, estarrian bera. Esperientzia polita izan da, ze aukera eduki dugu Lisa Arbegoña, Miren Agur eta hirurok Arkaitz Miner musikarekin batera, guretzat lehen aldiz resitaldi bat beren beregi sortzea, bakoitza bere liburuarekin ekitaldi honetarako, sormen ekitaldian eta Galdakaoko Torrezabal kulturretxean. Gainezka gauden meseta honetan ez dago airerik. Argiak baino. Galdera, erantzun, guztien ardura. Handiak, txikiek. Nire aldetik hori da, nire lehenengotariko ekitaldia egin dodana. Eta niretzako plazer itzela, hola ibilbideadek idazleekin parte hartzea, oso pozik. Poesia emanaldi bat musikari gabe egin alda, ez da. Baina, hor musikarekin agian gauzak beste kolore bat hartu dezakete, beste agian nik nahi gabe eman dezakete alde batea gehiago, beste aldea gehiago. Dena bihotz guztiarekin egin dago. Rangoak trabatu bitartean. Betaurrekoa galduta, ez du ezer ikusten. Bosgorailu elean iztunek, afalordurako abisua eman dute. Oholtza badabiltza, ez da, denbora luzean, baina beti ilusioa berritzea da, ahots gazteagoekin, espazioa eta irakurlegoa konpartitzea alde horretatik, esperientzia zoragarria eta espero dugu ez izatea hauxe bakarra.